Kaixo, gaur hortzak ondo garbitzen ikasiko dugu pausoz pauso. Lehenik eta behin aholku garrantzitsu batzuei buruz hitz egingo dugu. Hortzak garbi eta osasuntsu gera daitezen. Garrantzitsua da kontuan izatea jaten amaitu ondoren egokiena dela 30 minutu inguru itxarotea hortzak eskuilatu aurretik. Hau da, otorduen ondoren gureoko pH-a azidoagoa bihurtzen delako. Orduan gure listuak denbora behar du azido hori neutralizatzeko eta hortzen esmaltea ez kaltetzeko. Hortzak eskuilatu aurretik, hortzetako pasta kantitate egokia jarri behar da eskuilean. Ez da beharrezkoa eskuila osoa estaltzea. Ihar baten tamainako kantitatea nahikoa da garbiketa eraginkorra egiteko. Eskuilatzean, hortz bakoitzaren aurpegi guztiak garbitzen direla ziurtatu behar dugu. Hortzek 5 aurpegi dituzte: aurrealdea, atzealdea, alde biak eta mastikatzeko aldea. Oso garrantzitsua da aurpegi hauetako bakar bat ere ez ahaztea garbiketa osoa egiteko. Hortzak garbitzeko aurreko eta atzeko aurpegiak arrastre teknikarekin garbituko ditugu, bideoan erakusten den moduan. Eta aurpegi oklusala aurrera eta atzera igurtziz garbituko dugu. Eskuilatzean funtsezkoa da eskuilaren zurdak leunak badira hobe, leunki sartzea hortzoian. Ez dugu presio handirik egin behar, baina eremu hori ondo garbitu behar dugu, bertan janari eta bakterio hondarrak pilatzen baitira gehien. Hortzak eskuila elektriko batekin garbitzeko ahoa kuadranteetan zatitu eta eskuila 45 graduko angeluan jarri behar duzu hortzoietarantz. Mugitu eskuila poliki hortzetik hortzera. Hortzen gainazal guztiak estaltzen direla ziurtatuz. Gutxienez, 30 segundo ematen dizkio kuadrante bakoitzari garbiketa osoa egiteko. Garrantzitsua da presio handirik ez egitea eskuilatzean, eta eskuila azkarez mugitzea alderik alde. Eskuila elektrikoak behar diren mugimenduak egiten ditu, eta beraz, hortz bakoitzean poliki gidatu behar duzu soilik. Azkenik, eskuilatu ondoren ezin dugu hortzetako haria ahaztu. Hariak hortzen artean garbitzen laguntzen digu, eskuila iritsi ezin den lekuetan. Komeni da gutxienez egunean behin erabiltzea, batez ere oheratu aurretik, hortzen artean harrapatuta geratu den edozein hondakin ezabatzeko. Espero dugu bideo hau lagungarri izan zaizuela hortzak ondo eskuilatzen ikasteko. Ez ahaztu aho osasuntsu bat mantentzeko gakoa modu zuzen eta iraunkorrean zaintzea dela.